Garaiko autonomia aztertzerakoan zalantzak sortu zaizkigu esparru geografikoa definitzerako orduan. Batez ere tokiko ekonomiak dira gure zalantza. Hau da, ikuspegi tekniko huts batetik logikoa litzateke tokian tokiko ekonomia eta politika ekonomikoak aztertzea, ba, guztiak direlako Bizkaiaren ekonomiaren parte, ezta. Eta bestalde batetik gainera Bizkaiko foru instituzioek arreta berezia jarri izan diotelako gai honi. Baina, bestalde batetik, udal eta eskualde zehatzetan sartzea gehiagi zailduko luke lana. Hau da, dispertatu egingo lituzke helburuak eta ondorioz batzar nagusien eta foru aldundiaren helburu eta estrategien azterketak ba, behar duen arreta eta dedikazioa ba, kendu egingo luke. Hala ere, bueno, badakigu udal eta eskualdeen ekonomia eta politika ekonomikoa funtsezkoak direla Bizkaiarentzat. Eta ez bakarri Bizkaiarentzat, gero eta garrantzia handiagoa dute toki ekonomiak eta tokiko politika ekonomikoek enpresa txiki eta ertainak sustatzerako orduan erregioetako politika ekonomikoaren osagarri gisa, ezta? Bueno, ikuspuntu honetatik, Bizkaiko politika ekonomikoak aztertzeko behar bada eskualde mailako edo herri handietako ekonomia eta politika ekonomikoak aztertzea izango litzateke aukera bat, ba, hurbileko erreferentzia direlako. Bueno, honen garrantziaz jakitun dira Bizkaiko erakunde publikoak eta honen adibidea da behargintza proiektua, ezta. Naiz eta tokiko ekonomia bultzatzea ez izan Bizkaiko foru erakundeen erantzukizun zuzena, badirudi tokiko politika ekonomikoak sustatzea badala erantzukizuna. Hau guztia kontuan izan da, uste dugu egokia dela udal eta eskualdetako ekonomia eta politika ekonomikoa eskualde guztietakoa ez aztertzea. Salbuespen batzuk egin daitezke uste dugunean gure hausnarketarako interesgarriak izan daitezkeela ekonomia edo politika ekonomiko konkretu batzuek. Baina, Bizkaiko ekonomiaren azterketa orokorra egiterakoan, batez ere Bizkaiko politika ekonomikoaren azterketa, udalekiko eta eskualdekiko egiten diren politikak eta estrategia ekonomikoak aztertzea interesgarria iruditzen zaigu. Bueno, kontuan izango ditugu udal handienetan eta eskualdetan dauden aurrekontu politikak eta ekonomia garapenerako politikak. Eta nola ez, kontuan izango ditugu baita Bizkaian eragiten duten beste entitateen politika ekonomikoak, hau da, bereziki Eusko Jaurlaritzaren politika ekonomikoak eta baita ere estatu mailako administrazioenak eta nola ez, Europar Batasuna